Ukraineko gerrak bistan da pobrezia asko areagotu du eta datuak dira horren guztiaren erakusgarri. Pobreziaren egunean Euskal Herriko datua jaso ditugu. Euskadin herritarren 16% dago pobrezian edota bazterketa egoeran. Nafarroan aldiz herritarren ia 15%. Horiei ordea arriskuan daudenak ere gehitu egin behar zaizkio beste 325.000 lagun. Pasa dago pobrezian eta bazterketa egoeran erortzeko zoria. Izan ere, pobreziaren aurkako nazioarteko eguna da gaur eta datuak beldurgarriak dira eta oraintxe ikusiko dituzue. Euskal Autonomia Erkidegoan herritarren 16% dago pobrezia eta bazterketa egoeran, beti ere, Arope indizearen arabera, hau da, pobrezia eta bazterketa neurtzeko Europar Batasunak erabiltzen duen indizearen barruan. Beraz, Euskal Autonomia Erkidegoan 16%, Nafarroan ez da 15 ailegatzen, baina ez da bila parte 14,7. Hau ordea ez da guztia. Honi gehitu behar zaio, pobrezia eta bazterketa arriskuan daudenak. Eta haiek ere ez dira gutxi. Hortxe ikusten duzue, Euskal Autonomia Erkidegoan 270.118 lagun direla. Eta Nafarroan, 65.018 portzentajetan datuak emanez gero, 12,2 Euskal Autonomia Erkidegoan, eta ez litzateke 10% ailegatuko, 9,8 leudeke Nafarroan arriskuan. No llego a final de mes, porque no tengo ingresos. Pues yo llevo unos 2 años en el paro. Yo me considero pobre, claro que sí. Sí, rico no soy. Pobreziaren aurpegiak dira, edozein langile auzotakoak. Egunerokoari alduten moduan aurre egiten diotenak. Bubakarrek lan egiten duen arren soilik logela bat ordaindu dezake. No puedo pagar una vivienda, pero una habitación sí. Herminiaren adibide berbera da, bere alabarekin gela batean bizi da eta orduka lan egiten du garbiketan. Porque aquí es muy triste quedarse en la calle. Ez du inolako laguntzarik jasotzen. Yo nunca he recibido una ayuda. No. Carmenek bai. Con bienestar social que me está ayudando. Urteetan senarrarentzat egin zuen lan kotizatu gabe, banatu zenean diru sarrerari gabe geratu zen. Senarra elbarria duen Josefinak eta Pablok ere laguntzei esker egiten dute aurrera. Sí, me han otorgado esa ayuda. Un bono social de luz, de agua también. Hain zuzen, gaur Bilbon, 30 elkartek deitutako manifestazioan adierazi dute Euskadi eta Nafarroako pobrezia mailak estatuko baxuenak izan arren, ezin dela guardia jaitsi. Hemen bizitza kostua altuagoa da Espainiarekiko. Beste arazoak ditugu ere etxebizitzarekin, prezioak altuagoak dira, eta dirudienez hori ez da kontuan hartzen soluzio bat eskaintzeko eta egoera hauek ekiditeko.